time to waste my time, I'ma make them wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake. Kaixo, kepa. Hola. Bueno, zelan? Ondo, hemen lasai gaur goiza libre, aspaldiko parte sola eta aprobetxatzen, egisa esan. Bueno, gaur filtroa jarri dut. Bai, nipe jarri nahik, ez teki jarri nahik nik filtroik. A ber, jarriko, titxoin. Igual, bai. Bai, hau da, titxoin, A ber, ze jartzen duten, ostras, que nik ez dokat oso filtro... Glamour. Bai, Bueno, bitartan jarriko te... Atal honen bereizgarria dan, ai ama, zeon. Nitxon, ez que dozerrekin bezinaz hartu. Txon, hau jarrikot. Ez que atal honen bereizgarri den txanoa dokat, kepa. Beitu. Ospra, guk oso antzeko txano bat lur ikuskizunioan erabiltzen gauen. Ah, bai! Bai. Eta beta horrekoak. Ya está, filtroa, txanoa, beta horrekoak. Zondo. Bueno, ze, gogoz? Bai, sekula ez dut gainera hola zuzeneko elkarrizketa bat. Aktorea, zuzendaria, gidoilaria eta artista orokorrean. Ez dakit beste rolen bat edo beste konturen baten zabiltzan. Uste du bai, ez? Ez, printzipioz nahikoa horrek. Nahikoa horrekin. Bai, zuzendari xena behin bakarrik egin jot, eta horrek erreparo handi xena horrek emuten duz. Baina, bai. Guf, iruditzak oso erantzukizun handiko lana gainera esparru guztitan. Eta, bueno, injot, baina beti izaten dut nik normalien aktorien azela lehengo, eta gero gidoilarixa. Eta gero zuzendarixa berandu. Aktore lanetan ikusten ditugu hori argi dago. Zuzendari gisa behin, esan duzun bezala, eta gidoilari ere. Azken honi tiraka, kepa, oso nabarmena izan da, erlauntzak izandako arrakasta. Bai antzokietan, zein zinema aretoetan, eta elkarrizketa hemendik nahiko nuke hasi. Bueno, ez dakit arrakasta ditu, niretzat arrakasta. Bai, emanaldi asko indituzte, eta hau gainera sortu zen, Donostia 2016aren baitan sortu esan, ez dakit deitu diru laguntza, laborategi bat moduen, dramaturgia berrien laborategi bat, 2016an nintzen aurreneko aldiz, eta, hortik aurrera urtero inda. Eta nik parte hartu nagoen 2017ko deialdixan, bigarren deialdixan. Orduan, laborategi horren helburuetako bat zen, 8 proiektu hartu, 3 jaurdunaldi edo 3 egonaldien bitartez garatu proiektu horiek, eta gero 8 horietatik proiektu bat, 2 edo 3 urtearen arabera hautatu, konpainia profesional batekin produzitu eta taula gainean jartzeko. Orduan, nik parte hartu nagoenean, egisa esaten baldin badutzut eta benetan esaten dut, ez nagoen ez da urrundik ere espero, nire lan hartuko eguienik, gero taula gainean jartzeko. Eta aukeratu ineuen, eta nire oso konbentzituta ninguen eikenen bilen lanakin, esan nahi dut oso gertuko gai bat zalako, ikutu gure nituen gaixak ikutzen nituelako, baina iruditzen jaten, igual zala aurkezten zienetatik, formatu aldetik edo ohikuena dramaturgikoki, esan gure klasikuena, orduen zalantza iken hauen aukeratuko eguien ala ez, eta aukeratu eguien, eta oso pozik. Hasiera baten aukeratzen dituzte, 3 antzoki nagusitan eiteko. Eta, printzipioz, gero konpainia saiatzen baldin bada saltzen eta gehiago ateratzen baldin badie, hobeto. Eta eske, indituzte 100 piku, edo estek izan bat emanaldi indituzten, pasada bat, orduan, arrakasta, desde luego, horri begiratzen baldin bajako arrakastari dagokionez, euki sekulako arrakasta, Bueno, eta gero Mireia Gabilondok hartu eta zinemara eraman. Bueno, horrezakit, egokitzapenen bat egongo zan, ez? Bion artian ibili ginen pixka bat egokitzapena iken. Antzerkia Mireiak zuzendu euen, nik oso garbi neukan, egizarretan baldin badutzut, erreparo apur bat eiken usten, azkenean zielako 6 emakume protagonista, emakumiei lotu oir jakien gaixei buruz izketan. Eta orduan, erreparo apur bat emuten usten gizonezko batek lan hori idaztiak, edo, nik azkenean nire inguruko kuadrilla eta nik askoz lagun emakumezko geixau ditut, baina 189 geixau gizonezkoak, baina orduan gertuotik bizi nauen errealidade batzuk zien obran asaltzen dienak. Baina, emuten usten apur bat, erreparu moduko gauza bat, gizonezko batek, justo obra hori idaztia, orduan zanan,
gogoratzen az, planteo euskunian, bale, aukeratu dauie gidoia, taula gainin jartzeko nik jarri nagoen baldintza bat, ezin nagoen baldintza moduan jarri, baina ez, aipatu nagoen gustauko jatela, zuzendarixa emakumezkoa izetia baita, emakumezko ikuspegi gehiago eukiteko obra horrek, ez? Eta orden, azkenian Mireiai proposatu dutzien, Mireiak baietz esan euen, eta gero Mireiak berai bururatu jakon antzerki obra horrekin pelikula bat inaltzala, eta bera animauko litzakela. Eta haber lagunduko nuntzan gidoiaren moldaketa bat eitzen zinemarako. Eta bi hizkuntzatan gainera. Eta bi hizkuntzatan hori da. Eta Nik bi hizkuntzatan ikusi dut. Bai, bisetan ikusi dozu. Bai, gazteleran eta bai, eta bitxia, oso. Ja. Oso bitxia, nola aldatzen den kosmobizioa bera, nahiz eta historioa berdina izan, nola ez dakit, adieretan edo, bueno, ez dakit. Jo, oso ondo ez dakit, egisa esaten baldin badutzut, hombre, nik uste dut izan zela apur bat, karo, nik oin 40 urte dauzkat. Bueno, ezin nintzen dian idazten, beukiko nituen 37, edo ez dakizan bat eukiko nituen. Eta orduen zan, nik inguruan ikusten hauen errealidade bat, apur bat, ez, segertatzen den kuadrillatan, eta zelan etapak aldatzen dijoazten bizitzan, eta batzuk, esamin hauen estankau, baina ez estankau, familixerik eukiten espaldi moduzu estankau egiten zarela, baina esan gure dut, jendia azten da, seme alabak eukiten, urruntzen azten di harremanak azkenia, normala den moduan, igual beti onduan euki dituzun lagunak urruntzen azten die, eta, bueno, horrek bai sortzen duzten niri olako, ez dakidan ezin egona, edo zer pentsatu abentzaten duten usten, eta gero oso garbi neukan idatzi nagoenean, gure nagoela ikia zerbait, kako txartian esan da, bortitza edo oso humore beltzekua, baina pixkat makarratxoa. Eta grazia iken usten, egoera makarra hortan, sei emakume ikustiak. Igual ez gazelako itxuta, eta nik lehen esan duten moduan, inguruan, eskuadriakoak bakarrik, baizik eta lagun asko dauzkaten emakumeak, eta asko oso makarrak dien, niri etxata jurruna eiken hor ikusten dana. Baina banekixen jende askori, arrotza edo ingo jakola pixka bat, esan egun txokantia. Eta efektu hori gure nagoen lortzia, eta bide batez aprobetxau, interesatzen jaten gaixak lantzeko edo jorratzeko edo horietaz hitz egiteko behintzat. Bueno, lortuta, kepa. Zentzu hortan nik uste dut berritzaia izan dela. Emakume makarrak botere. Ikusten humoria iken dala, baina igual egisa da urte askuan ziar humore mota bat bakarrik enjala hemen Euskal Herrixan. Ez que ez dakizelan deitu besta, ez? Baina garai baten edo, euskeraz, ez que nire tortzen jaden bora guztian kaxerismora modan joan dala, edo oso, iruditzen jat igual humore mota konkretu bat ez dala inbesteen, eta falta dala ikusten die gauzak, azken urtietan ikusi die gauzak, baina nik eskertuko neuken, nik uste humoretik gauzak beti askoz beharrixa usartzen diezela. Barren librean, humorean landu egin duzue, baina askotan kritika sozialetik ere, bai, ez? Edo humore beltza, edo norberak bere gatazka propioak mai gaineratuz, bere... Ez dakit, mugarri bat izan da zentzu hortan? Hala esaten da, eske nire loko gauzak zateak apur bat erreparua, muten duz, izan leike. Ze zumea, ke majo. Esan barba. Eta mugarri bat izan da, kekara. Vale, hori da. Ez, baina egixe da oso modu naturalien suertauzan zerbait izan zala. Humore motai dagokionez, azkenien hor, aitziberrak eta jonek deituzkuen gero getariritan iri, hasieran eurak eusen hasiera baten proiektuan, eta gero getaritan bisok sartu ginen, aitziberrek batez ezautzen ginuen bisok, eta jon hor gero ezagutu gauen, lanien hasi ginean ezagutu gauen, baina egisa da igual laurok bat eiken gauela humore motan, ez? Eta ez dakit helburu konkretu bat egontzan, humore mota aldatuko dou, uste izan zala gehiago modu natural baten sortu zan zerbait, hain gure gandik sortu zan zerbait, eta gero programa joan ginen baita bidea topatzen, bakoitzak, hori esan duzun dudan, ze gai jorratzen zituen, nola jorratzen zituen monologuak, apur bat hori, oso modu naturalien urten zan zerbait izan zan, baina igual egisa da, ordura arte oitu barik geundela, ete ben mota horretako gauzak ikustia. Eta, erantzuna oso politia izen zan. Nik oso horretzapen politia dauket, eta hori, batez be, jendearen eskerrona pasada bat izen da kalien, sare sozialetan, eta horrekin gelditzen gara betiko azkenian. Eta gure artien sortu dauen langiruakin oso
politia izan dela. Kuadrilla polita sortu duzue. Ze pena, bukatu dela. Nik batzutan ez dut, ja. telebistan hartzen diren erabaki batzuk ez ditut ulertzen, baina bueno. Bueno, baina, a ber, gure erabaki xabe izan zen, haien handi baten, barre libra bukatzia, bai. Azkenean, hasi ginen pandemia garaixen, nahiko hasieran, eta izan zen urte terdi bat, udarako porrak ezik, astero programa bat ateratzen gauena, eta egixara azkenian, bai, gaixak agortu injakun, eta ja bukaeran jan zan nahiko tiraka. Gustora, baina tiraka, eta beste proiektu batzuk ere hasi jakun ateratzen, eta esan gauen, behitu, hobeto goixan bukatzia, eta zapore honekin bukatzia, jarraitzia eta produktua agortzia baino. Orduan ikuste dut oso momentu honian erabaki gauela programiakin bukatzia, bai. Bueno, zen no. Zagertatuko dan, ez dakigu, oso esan guratu igual, baina, bueno, bai, apur bat gure erabaki xabe izan zala, apur bat. Time to waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake. Hori izaten da. Ez que nik askotan entzun dut, askotan, horregatik galdetzen dizut, Osa, ez dakitan mito bat, ala errealitate bat. Ez dakit, ez nintzen ausartuko, ez dakit hori egizia izango da. Behin esan ustenak beste aktore lankide batek, eta ustot hortan arrazia aukela, ez zoien, humoriakin zer ikusi auken, baina etzan baiaztapen hori. Zan gehiago esaten ustena, bizitza errealian humorerik ez daukan aktore batek, sekule ezingo da humorerik egin. Osa, sekule ez da izango, eta hori nik uste bai da egisa. Osa, bizitza errealen humorik ez daukonak, edo graziek ez daukonak, osa, jarri aldutzezu gure dana, baina arek ez dau humorerik egingo. Bueno, erantzun horrekin gelituko naiz. Bai, ez da gizar erantzun egisa esan, ez nauke jakingo la... No time to waste. Drama ere aipatu dugula, Sisiforen paperak antzerlana drama soilik ez bada ere, injustizia politikoan ere oinarritzen da, egin batean, besteak beste gai batzuk ere lantzen direlako, kasetaritza bera eta bar. Por cierto, sarreran esan dut, kasetaritza ikasi zenula. Hori egia da? Bai. Vale. Que maravilla. Bueno, hori, Sisiforen paperak gai politikoak lantzen dira azken finean. Eta honekin loturik, badira euskal aktore asko gai sozial eta politikokin oso engaiatuak edo konprometituak direnak, eta honek ere batzui ondorio latzak edo eta zentzura ere ekarri dizkie. Itziar Ituño edo Miren Gaztañaga kasu. Zer iritzi duzuen inguruan? Ez que nirik eskatzen dit, Pero ikusten kontuan eukitzeko zerbait dela baita proiektua pertsonala dan ala ez. Osa, igual momentu baten, igual zukin zeike beste norbaiten proiektuan aktore lana. Egisa da, artistikoki beti konprometitzen zarenean edo lan bat onartzen dozunean, zelabait, bai, historia hori kontatzeko baliabide jartzen dituzu, zuk aktore moduan parte hartuta, baina eske lana da. Osa, esan gero, nik uste batzutan aktorioi baita eskatzen jakula, igual, eukikia kontu bat, segun ze proiektu iten duzun da, segun zerrek, eta seguramente zuk tornilloak ingo bazu fabrika baten, ez ditzak begira jarriko fabrika horrek, ze ikuspuntu daukan, ez dakiz eren inguruan, eta inork ez dutzu zango, fabrika hortan lanien zabiz tornilloak eiken, eta fabrika... Ustot, batzutan exigitzen jakula aktorioi baita, ez? Osea, kontu handixauakin ze proiektu hartu zerrez, hori nik ustot norberaren esku dau. Gero Itziarra eta Mirenei paso jakien beste movida bat izan zen, euren esparru pertsonaldian eukien iritzi edo euki zituzten jarrera edo hartu zituzten erabaki batzun inguruan horregatik zentzuratzia eskatu jakielako edo horregatik jazarpen bat, hola idiotez, jazarpen bat jasan egiela. Eta hori iritza totalmente, neurriz kanpokua, lekuz kanpokua eta onartezina. Bueno, jazarpen hori gainera sareetan, eske azken horian sareetan jazarpena da... Bai. Orduan, hori, bananduko nitxuzka alde batetik da, norberak bere bizitza pertsonalian euki aldituen iritziak, posturak, esan aldituen gauzak, eta gero bestaldeia artistikoki igual ze gauzatan parte hartzen duzun, eta hortan nik uste bereiztuko neukela zure gauza movida personal badan, edo lan personal badan erakusten zabitzen hori, edo zuk aktore lana eskaintzen dutzezun, bere movida personala kontau gure dauen pertsona horri. Eta astu barik, beti lana dala, esan gurot. Básicamente.
azken urteotan zu ere oso konprometitua ibili zara zure herriko merkatariekin, kanpainetan eta parte hartzen. Hori ere badelako herria egitea nolabait, ez? Nire ustez guztiz. Niri horrek sentiru erazten duzten, edo betetzen duztena, edo esan gure dut, horrek sortzen dauen energia iritzen hain politia, bai, aurten bagabitzer baiketan, igual gauza txikin hau bat ingot nik, baina... Gabonetarako? Bai, urtero, bai, hasi ginen, bueno, hauek beraiek hasi ziren 2014 edo, nik 2017 hartu nauen parte aurreneko aldiz, baina nik parte hartu aurretik baita, eiken zituzten mobidak, eiken zituzten anuntzioak eta ikustia herriko jendia aktore lana eiken, eta gero gainera ez aktore lana eiken bakarrik, gero emaitza bukaeran baita faktura aldetik oso ona da, osan gure dut, da, edozein telebista anuntzio ikusi zeikena Gabonetan, superrondo inda dauena, lortzen daue kalidade hortako anuntzioak eikia. Eta ikustia herriko jendia aktore lana eiken ezken, nire ustez da, marabila. Horrek, eta bai sortzen da olako egisa da, sortzen dauela herri energia oso potente bat, oso politia dana. Nik hori anuntzioa, eta gero, hartu nagoen parte baita 2014an herrixan nintzen tobera bat, tobera da, iparraldetik datorren antzerki mota esan daigun, toberak normalien epaiketak izaten diez, eta, ara isen talde batek antolatu den tobera bat, eskoriatzat are txabaletaren arteko epaiketa bat izango balitz moduan. Eta herriko jende eta elkarte pila batek partu hartu duen. Eta holako gauzak nire ustez, bie gozada bat, ze energia sortzen dagoen eta oso politia da. Aizu ja bide bat, ez? Eskoriatza eta txabaltar artean badago pikerik? Beti ezaten da gondala, hola. Bai, herri askotan. Gero oso, bere gara izen batera eta dana, herri bakarra izen ziren, baina... Bai, egia da. Bai, baina nik ustot pike zan badala, uste dut, bai. Baina pikia, pikia. Bai, betikoa, herrien artekoa. Venga, kontau pixkat, bizarro hori... Bai, bizarra da, irati filmean papeltxoa dauketelako. Inigo Aramarrik esaten duze papeltxo, papeloi bat. Zer majo. Oso politia da, egizia da, politia da, papel politia tokau jat. Aste honetan bukatuko ditugu grabaketak, oso itxura politia dauko, oso kriston lana egiten dabil ekipo guztia, uste dut oso pelikula politia geratuko dela, eta hori, horreati daukat bizarra pixka goguak inkentzeko baita, ze otxaietik nagoela. Eta orduan, errodajea bukau eta bizarra ingo duzu, ez? Bai, asmo hori da, bai. Bueno, igo argazkitxoren bat edo Instagramera, bale? Bai, igoko. Eta gero ika antzerkitaldiakin, tarara edo la tarara izeneko antzeslana ensaiatzen gabitz. Urtarrilean estrenatuko dugu euskerazko berzioa 15 horeretan, eta gaztererazkoa 20 bukaerako asteburu hortan Arriagan. Eta gero, Euskal Herriko hainbat herritan ibiliko gare obra horrekin. Topera, orduan? Bai, ezin keja. Azkeneko bi urtiak topera. Prest? Ba. Zein da gehien gustoko duzun soinua edo hotxa? Itxasuan asko guzteta jat. Zein da gehien gustoko duzun usaina? Joder, pixkat, patxuli useinako guzteta jat. Zein da gehien gustoko duzun ehundura? Wow, igual tipikoa da, baina eske seda, sasteta. Bai, Bai. Seda, badaukazu jantzirik edo? Ez daukazu. Esto seda, estoy ikutunik, baina aprobat bai eta... Vale, pikardia zen bat oparitu beharko dizut. Zein da gehien gustoko duzun zaporea? Venga, patata tortilla. Zein da gehien gustoko duzun instantanea irudia edo argazkia? Jo, mendikuak gustatzen jat niri, naturak ustot kriston instantaneak emoten ditula. Jo, gainera debago jenan daukazuen... Euskal Herri oso. Euskal Herri osokoa baina, debago jenan bai. Zure krasen bat, aitortuko zeniak, badakizu zer den krasak epa? Maitasun platoniko bat? Bai. Nik ez dut aitortuko, hori nintzeko gordeko. Vale, zein izan da zure azken bidaia? Burgosera, ez Hueskara lanera. Balduzu ez izenik? Jendiak deitzen duz kepi, kepon, kepakin variable asko deitzen duz. Kepaketonez, ez? Betikoa. Baita. Ze simplea da jendia. Oso simplea da jendia. Zertan zara superona? Jendia biltzen eta anfitrioi lan egiten ustot ona nazela. Eta traketxa? Ordenian. Mendia ondartza la sofá.
Sofa azkenean jarriko neuke, pentsaizu. Eta mendia eta hondartza artien ez neuke jakingo erabakitzen. Bisa guztatu jatpila bat. Zure amets egingarriren bat, Beti izaten dut, ontaz bizializatia jubilatzena zen erarte. Eharra izango litzake hori. Seguro baietz, kepa, seguro baietz. zein izan da azken urtean gehien entzun duzun kanta eta zer iradokitzen dizun? Rosalen asko entzun dut azken aldixen. Rosalenek jotzen dau Burgoseko bi mutil die, eta horrekin jotzen dau Otro Vals izeneko dan kantu bat oso politia da. Pertsonalki zertan nahiko zenuke hobetu? Sakondu edo garatu? Jo, ez galderak, Bai, bajo. Askotan igual neure buruakin egin zorrotza ez izeten, eta autoestima hobetzen. Uste dut bi aldiak dauzkatela, Osea, baina, danok dauzkogu bi aldiak. Zuretzako erreferentea edo eredua den edo izan den pertsona edo kolektibo bat? Amona etorri jat. Osa gure dut, garai hartako emakumiak, Miramonan kasuan, gainera lan indiarri zen hauienak, fabrikan etxeko lanaz aparte, eta familixia aurrera atara hauienak, eta indar hori euki hauienak. Bat baino, nik esan dut amona gertuen daukatelako, baina zenbat eta zenbat amona egongo diezen Euskal Herrixan hori egin hauienak, ez? Zer esango zenioke 5 urteko kepari, eta zer esango zenioke etorkizuneko kepari? 5 urteko kepa izan guntzan, egin gurosuna bizitzan, ingozu eta egin gurosuna, eta zoriontsu izen, eta izango zara. Eta etorkizunekua izango nuntzan... Hostia, zen guztuan da. Ze momentu edo pasarte ahalko genuke bizi zutabiok? Parranda bat, igual, ez? Jo, esken ni behar dut, Ja, igual nipe bai. Aurreko gonbidatua honintzan beita maguregi izan zen, eta galdera bat utzi zizun. Kontua da, nik botako dizudala berak utzitako galdera, berak ezekien zu sinala, eta zuk ondoren urrengo gonbidatuari beste galdera bat utziko diozu, eta ez duzu jakingo ere nordan. Osea, galdera bat pentsetan joan minaz. Claro, baina bitartean botako dizut honintzak botatakoa. Eta galdera da, Maite ez duzun pertsona bat gonbidatu beharko bazenu, afaltzera, ze menu aukeratuko zenuke. Maite zer da, gorrotatu. Nikola lertu nuen. Azpimarratu zuen, bai ala bai zure etxean egongo Osea, da. etorri da norbit etxera edo ez dagotzen nago ahondirik etorteko, ez? Bai. Qué pereza. Oso jatun onanaz, ni dana jaten dut. Orduan, ez dago ezer, esango neukena, hau jarriko nutzan, ez deixen jan. Ingo neukena da, pues ez dakit, jana erre edola, nako zeo zer. Eta zuretzat beste zerbait apartau? Ez, neupe jan ingo neuke berakin batera, Ze polait, ze ondo. bildurtu dein apur bat. Ez dakit bai erre edola ingo neuke edo pasau, zeo zer edo. Baina ez neuke eukiko zeo zer, baditu, hau egingo nuzkioke, kadukautako zeo erro. Aipatu duzu bezala oso anfitroiona zara, orduan. Bai. Eta kepa, bukatzeko, ze galdera utziko ezu urrengo gonbidatuari? Bueno, bi galdera baten izango die. Oh, Aber nirekin oporretan nonbaitera jongo litzaken eta nora. Eta nora. Vale, Burgos Arago igual, ez? edo Burgos esaten buzke le den, un poquito. Joan deia urriña, ez dakit. Vale, ba, apuntatuko dut eta pasako diot. Kepa, bukatu dugu? Ondo egon zara? Ondo, bai oso gustora, oso eroso. Bueno, barduan poteo bat daukagu. Hori da, pendiente. hori dauko pendiente. Hori da. Animo proiektu guztietan, eta mesedez, bizarra egiten duzunean, igual gazkitxo bat. Vale, igoko. Venga, muixu bat. Gero arte. Agur, gero arte. Si duele la cabeza, nos preocupamos más. Bueno, gaur filtroa jarri dut. Bai, nipe jarri nahi, ez dakit jarri nahi genik filtroik. A ber, jarriko. Ai, ama, zeon. Glamour. Filtro honekin ikusten da azala oso leuna, Bai, da maravilla, Bai. Elkarrizketan ostean, enauzu ez da gurtuko ere kaletik. No time to waste my time, I'ma make 'em wait. I'm a pancake bitch, but I take the cake. I'm gooey in the middle, baby, let me bake.